talontan edo baien paranoiatxua edo eskainiko digutena, jungo gehi ikusten, banaka, eta lehen ateatzen edo Patxi Salinas entzango da, beraz, Patxi Salinas entzako, txalo bere bat, ea Patxi, joan! Isilpean, zerutik iez egindan ator, eta San Pedro ez duzu ikusi emetik gaur ez da? Bueno, eskerrak. Asunto erreza da. Atxo, zagardotegi batean nengoen, lagunekin afaltzen lasai, makaiu tortilla, uleta eta errakizer, eta bapatean dendena itzali zen. Ostra, hau da, hau. Hor fondoan ikusi nun argi txuri bat, eta ara, alik eta azkarren jo nintzen, eta aurkitu nun gizon bat bizarduna, txuriz jantzita, eta esan zidan bapatean. Koño, Patxi, ongietorria, bazen garaia. Eta nik esan nion, hau? Baina zuzen, zera nik jakiteko nor naizen, eta zerreatek itxali dituzuen argi guztiak. Jo, ni San Pedro naiz, eta nagusiak berak, jaungoikoak, deialdia egin du, eta zu deialdiaren barruan zaudenez, ezinbestekoa izan dezu etortzea. Zan nion, baina ni gaztea naiz oraindik hiltzeko. Eta hain txintxo ez naiz portatu zuzenean zerura etortzeko. Ze ostra egiten deten nik hemen. Eta bera komentatu zira, behitu Patxi erreza da. Zeruan, bi motatako pertsona daude. Alde batetikan, txintxo eta kristau peto-petoak izan direnak. Monseñor Escribá de Balaguer, esate baterako. Baina gero, bigarren multzoan, zu bezalako barruko aberastasuna duzuen pertsona daude. Ni barruko aberastasuna? Izan zian, bai, Patxi, bai. Beitu, zeruan, zer dago? Gaur agerian dagoen moduan, ezetasuna, pilo bat. Eta noiz bai soberan, botatzeko handik eta nundik. Orduan, ezetasunaren kontra borrokatzeko ze behar dira. Ideiak, ez, errazkina, eta ni pilo bat dakatemen barru. Orduan, beharrezkoa zutenez, pues nengoen, atarian, eta esan, jo, baia plan, en fin. Gero, esan zuen. Baita ere buruan, zer dakazer errazkina aparte. Zilarra eta urrea. Eta hori ez da edozen gauzta. Karo, horrekin, jaungoikoaren tronorako, hornitzeko eta txukuntzeko eta polita jartzeko. Hortik aparte, zer dakadan? Irugiarra. Eta odolean daukadan azukrearekin, tocinito del cielo egiteko. Eta esan nun, bueno, joder, hau da plana, hau. En fin, eta ez dakal beste irtenbiderik, ez, ia hilda zaude, eta atxeko bueltarik ez dago. Orduan nengoela, bapatean jaso nun SMS bat zakeleko telefonoan. No zen, beste Pedro Botero hain zuzen. Jo, hau zen pagotxa. Egin zidan eskaintza, uka ezeina zen. Infernuan ere, ze behar dute? Berua, ez da? Eta berua egiteko, sabelean daukadan, gaz naturalaren agortu ezina. Orduan, baldintza bakarra da, egunero, bazkaldu behar da. Tolosako babarrunak sakramento guztiekin. Horregatik, iez egin nun zerutik, eta hemen nago, infernuaren sarrera bilatzen. Eta esan zidaten, hemen jende nahiko gaiztoa zaudetenez, norbaite jakingo dula, nun demuentraz egongo dan sarrera. Hemen mendiaren kobasulo batian edo, oseak bakizute. Norbaitek baldin badaki, bukaeran, hor sarreran geldituko gehiago.